Bueno, hemen txegaz bitxorrekun berriaz, aurrera kontrenadoriaz, gaur aurrerak bitxe utz galdura hau Zumaxan, hemen Zumaxan, Zumaiakon kontra, lehenengoko porrota denpora daku, eta hemen txegak hau aurrera kontrenadori, adrespan batzuk etxeko. Bueno, bitxe horrengun ezin izan dexan, konturuk itxe, zeure etxea izan da gure bolta etxezule, hemen txe biharren denpora dizegidu, da, bueno, ezin izan dauz, 3 puntuk lortu. Bueno, bai, hasiera baten lehenengo zatizin badudak asko sobete hondik baino, guk duda asko ukiroz atzeko aldin, bueno, biharrengo baloik eta eudantzako izan di, eta eudak aprobetxara eudan oportunidadek, eta bueno, lehenengo zatizin bitxe utz jarriaz, da hori gatxe izan da altzati. Bueno, lehenengoko partid izan da bastante geuri, gero que aurrera ken jau beran aproximazioik, lehenengoku izan da Mikel Badiolana tiro cruzado baten, da gero da Zumaiako urratzen, aunque nahiko hori teman oso, baina, bueno, gero 10 minututan 2 gole zarotzu ez, lehenengoku baruio bat aprobetxatak gero, euren lehenengoko kasinoen, da gero penaltixe, da hortxe biharrena, da hortxe amaitzen da lehenengoko parti. Bai, komentaru emorun, bueno, como gu pireu lehenengo oportunidad argixena, ez du sartu, eta lehenengo aldizaiat izinak bizkat baruio bat aprobetxata, gola sartu gabe. Eta gero alanda guzti guk ezin izan dugu bai domini ukirou, baina ez gendun gauza argirik ukusi, eta bueno, beste jugada baten bizkar raru ero, bueno, penalti bita askun bigarren azartu gabe, eta hor lehenengo denpori bukatu ende. Gero, bueno, biharrengo zatizin asko sobetu urten dugu, eukirouz geure aukerak, baina ezin izan dugu golik sartu, con lo cual, bueno, datorren aste arte, bilikoaz, bueno, zain, deseaten, aurrengo partidu jogatu, eta sin más, a esperar. Beharren parti, zegoen morun izan da, pizkate txipea lateral, lehenengo izan da bastante bronku, biharrena izan da bastante lasaiagoa, Zumaiako ion da lasaiagoa, ez da Izairren porteizi ez da hori tenta, da gero ion diz beste okazio batzu, sobre todo atzanengo partin, atzanengo horreta finalin iondiz, underpreton batzuk eta bebai Enriken remate bat, eta bebai replegata defentsan. Baina, bueno, ezin izan da posible, Zumaiako urten da garaile eta utzik bueltan birdego ondarrure. Bueno, bai, argi dana, zorionak emon biako zela, irabaztearen, baina, bueno, biharren osatizin, ni pentsagote claramente geuri izan dela, eta kanpo horri zibet gitxitan pasarabe, eta gu eukiroz esan domoenon eukiroz geure oportunidadik, baina, bueno, ez sartu eran, bueno, arpei eskasa zero, etxea buelta punto baik. Horrengo partidu izango da, rival gogor baten kontra, Hernanin kontra hain zuzen be, bueno, aunque pasan aztin galduin beran lehenengoko partidun, izaleik esaten amorun castellanos, las apariencias engañan, rival gogor izaleik, da horre emon birdo amentxe ez duena urten, da geuretan atatea, eta hemen Zumaxan gatu askun espini atatea. Bai, bueno, ni pentsatu, biharrengo zatixe pozikiote komorun dala, bueno, ez doi golik eta sartu, baina pozikiote komorun ekipu ondo onda, eta aurrea botaroz, oportunak ukiroz, geze ezin jo eskatu. Orduan, bueno, datorren hastin, intentako barren urteti, lehenengo zatixeatik, ez bigarrena bakarrik, eta, bueno, ia lortzen duen 3 punto, bueno, aurrin manteniteko bizkat. Bueno, bitxorlekun berri eskerrik asko eta sorte hon. Bale, eskerrik asko zegoi.